El autor y director durangués Paco Obregón ha creado esta pieza teatral en homenaje a la fallecida Rosa Martínez Alcocer, una comedia que estaba guardada en un cajón hasta que el recuerdo de una compañera de escenarios va a hacer que salga a la luz. Eneko Sagardoy berriz San Agustinen historia polit honekin. Protagonistak bere amaren bizitza kontatuko digu. Gizarte patriarkalak, familiak eta semeak berak suntsitutako emakume honen metamorfosia bistaratuko dugu. Txintxaun es desde hace 20 años la compañía aficionada de Berriz y ha visitado San Agustín con muchos de sus espectáculos. 75 puñaladas es una obra ambientada a mediados del siglo pasado que dialoga con las clásicas novelas de misterio de cuarto cerrado. Borobil Teatroak 10 urte bete ditu eta ospatzeko hainbeste arrakasta eman zien Ali Baba eta 40 lapurrak berreskuratu dute. 3 aktore eta Persiako alfonbra bat nahikoa izango dira basarra, basoa eta lapurren kobazuloa irudikatzeko. Jon Plazaola bere sorlekura, bere Seaskara itzuli da Tuntun Plats ikuskizun berriarekin. Ordubeteko barreguran murgilduko gara. Urteetako eskarmentua baliatuz, ardoa bezala hobera egin duen ikusteko edota ozpindu egin zaigun gure protagonista. Lon Imprevis son maestros de la comedia. Dos actores interpretan magistralmente a 12 personajes a una velocidad de vértigo y por ello acaban de recibir el premio al mejor espectáculo en la Feria de Teatro de Ciudad Rodrigo 2024.